Euskal Zirkuituko proba guztietan bezalaxe, Euskadiko txapelketan ere gauzak oso estu izan dira, parekotasuna eta emozioa nagusi. Finala 2 jardunalditan jokatu arren gauzak ez ziren batere argitu azken zulor arte. Lehenengo jardunaldiaren ostean, jokalari bat buruan Gonzalo Eskauriaza, Neguriko jokalaria. Zelaiko parra egin zuen lehenengo jardunaldian, eta bera buru, baina ondo gertu lauzpabost jokalari. Eduardo Larrañaga, Mikel Galdós, Alustiza, Etxart, Urkizu eta konpainia. 2 kolpeko tartean 6 jokalari, 18 zuloren faltan tarte txikia da hori. Egun paregabe irten zen finalerako, Neguri dotore asko zegoen, haize fina zebilen, tarteka jokoan ere eragiten zuena, baina aitzakiarik ez. Denak liderrari begira. Eskauriaza, profesionalen artean hasi berria dela esan liteke. Hori zuen kontra eta alde Euskal Zirkuituan maila ona eman duela proba guztietan eta zelaia ondo asko ezagutzen duela. Eta Negurin grinetan batipat abantaila da hori. Ondo hasi zen gainera Eskauriaza. Grinaren kanpoaldetik pat luzea sartu eta berdia. Ez dira asko ikusten zulo horretan. Alustizak eta Galdosek osatzen zuten partida estelarreko hirukoa. Erne kolpe honekin. Borja Etxartena da, bera izan zen Eskauriazari gauzak zail jarri zizkionetako bat. Laugarren zuloan igela lortzeko zorian izan zen. Inigo Urkizuk eta Eduardo Larrañagak osatzen zuten hirukoa. Laugarren zulo horretan parron bat atera zuen Urkizuk. Larrañagak iaia berdia. Europako zirkuitoan Kadilanetan ari da Urkizu, gutxiago jokatzen beraz, baina gogotxo etorri da Euskal Zirkuitora. Etxarten berdia eman da zegoen. Estelarreko hirukoa Neguriko 5. zuloan irteten. Eskauriazari presioa sartu nahi zioten Alustizak eta Galdosek, baina berdiak ez ziren ailegatzen. Bere buruarekin nahikoa bazuen ordea Eskauriazak. Lehenengo zuloan berdia bai, baina 4. parra egiteko nahikoa lan izan zuen, eta 5. zuloan ailegatu zitzaion lehenengo bogia. Profesionaletan garaipena lortzeko moduan bere burua lehen aldiz ikusi zuen azken jardunaldian, eta aurkariekin baino gehiago presio horrekin aritu zen borrokan Neguriko jokalaria. Lan erdietara ailegatzen gauzak ez zeuden, batere argi buruan irekia zegoen oso Euskadiko profesionalen txapelketa, baina garbi geratzen ari zen norretzen borroka horretan sartuko. Sarastik eta Arrutik 74 kolpe egin zituzten 7. eta 8. amaitzeko. Igor Izulainek 10. amaitu zuen, 2. jardunaldian 77 kolpe eginda. Inigo Moralek jardunaldi ona egin zuen lehenengoan, baina 2. honek ere 77 kolpe egin zituen eta 9. sailkatu zen. 10. zuloan gaude, ikusgarria Iñaki Alustizarena. 9. Pinuritik jokatuta, parra atera zuen, eta hori baino gehiago zulo honetan. 5. parra da, 3. kolpea 11. kaletik egin zuen, baina grinean utzi zuen. Berdirako aukera beraz. Eta pata, barrura, berdia. Une horretan Alustiza lidertzan jarri zen Eskauriazarekin berdinduta. Aurrean ordea eraso hasita zegoen. Oso polita eta estua izan da. 13. zulor arte ez nuen ezer jakiterik nahi. Kolpe bat gora bera hortxe egon gara, baina bukaeran zulo politak gelditzen ziren oraindik. Berdi festa antolatu zuten Etxartek eta Larrañagak, igel bat ere egin zuen Etxartek. Lidertzan aldaketa beraz. 15. zuloa jokatzen Urkizu, Etxart eta Larrañaga. Azken bi hauek berdinduta. Parraren azpiti jokatuz azken jardunaldian Etxart. 15. ordea ez zuen berdirik lortu. Urkizuk parra. Hauxe da Etxart, berdiak gutxigatik ihes egin zion. Larrañagari ez. Gerturatze kolpea ona izan zen eta barrura. Azkeneko 9 zuluak oso ondo jolastitut, 4 bera inditut, eta oso kontento. Kolpe bateko abantaila zuen orduan, 16. zuloan aldaketarik ez, eta 17. kolpe ona Larrañagak, eta Etxartena berriz sekulakoa. Kolpe bakarrean zuloratzeko zorian.
Jo, illa sartu du, bai. Neria oso ona izan da, Ni, bueno, gutxiatik junta eskerrea, eta Borjana, bueno, hor empate, no? Jarri gea. Berdi eginda zuen Etxartek eta zulo baten faltan berriro ere berdinduta bi jokalariak. Bosteun da 2 metro ditu Neguriko 18ak. Bigarren kolpe oso ona behar da berdia bideratu ahal izateko. Edu Larrañaga urruti zegoen, banderarako ia 260 metro falta zitzaizkion lehenengo kolpearen ondoren. Nik uste grina 230 olako zerbait, eta gero bandera, ez dakit, beste 25-30 metro, no? Garaipena eskuratzeko modu bakarra zegoen, Larrañagak ederki asmatu zuen grinean 2 kolpetan, Etxarter saiatu zen baina etzen ailegatu. Eta bandera luzea zegoen azken zuloan, gerturatze kolpea ere etzen bat ere xamurra. Zuloaren ondoan grinak gorabera asko ditu, eta luzetxo irten zitzaion kolpea Etxarti pasa egintzen. Larrañagaren pata luzea, baina ona. Behartuta zegoen Etxart eta saiatu zen bai kanpotik sartzen. Berdiak ihes egin zion. Inigo Urkizuk parra ezin lortu. Hala ere 5. amaitu zuen. Eta dena zegoen Edu Larrañagaren eskuetan. Lastima, 17. berdi egin dut, baina ezin gehiagorik egin. 70 kolpe hori zen Borja Etxarten eguneko emaitza. Berdia bertzuen Edu Larrañagak irabazteko. Metro eskaseko pata. Itxura batean behintzat lasai bota zuen, eta Edu Larrañagak ere 70 kolpe 2 parraren azpitik egunean, baina 2 jardunaldiak kontutan hartuta, bera buru Borja Etxart kolpe batera. Atzetik zetorren, partida estelarra, golpe bikaina Mikel Galdosek Pinuditik. Bandera ikusi ere ezin zuen egin, eta berdirako aukera, nabarmentzekoa, 16 eta 17 ere berdia egin zuela Galdosek. Baita 18 ere. Liderraren gandik, 2 kolpera amaitu zuen 3. postuan. Eskauriazak 77 kolpe egin zituen, 5. Urkizurekin berdinduta. Alustizak 74 kolpe, Eskauriazaren azken kolpeak dira, lidertzan hasi zuen eguna, eta 5. amaitu zuen. Eduardo Larrañagarentzat beraz, garaipena profesionaletan lortzen duen lehenengoa. Bera da Euskadiko txapeldun, eta rankinean ere garaipena beretzat izan da. Nego garaipena profesionalizela, bai, basan garaia. Baina, bueno, oso kontento, bai. Bai, pixkanaka goraka noa, no? Eta, bueno, garaipen bat beti da ona, así que ondo. Between half truth and victimization.